Zago zuen, zemagarren azina zu, lehenengua, bigarrena, anai arrebatean zemagarren azina zu? Ni, bosgarrena. Bosgarren azina. Bueno, beste bi hiru hil ziren. Harekin koto ezkero, gehiago, baina bizi gehienak bosgarrena ni. Bai, eta zure anai bat egon zen gerran Bai, bat onzan gerran, da besti ez lehan joen, kohua zan. Bai. Da, zelan kohua zan, ez zelan joen, ez zekin joen da, baina bestia gerran ebili zan. Hemen izan, hemen Euskaldunakin gudaritxekin egon zen? Ez da izenia zer zan, Eta gizu zina. ez kanpo egon zan da. Zelan eugen izena zure neba horrek? Antonio, Antonio? Irazola. Eta badakizu Euskaldunekin egon zan orduan? Ba, seguramente, baiz ez da izez, no, zan digero zan, Ze urte? entonces zan inbakazioetan, bueno, eurin bate behuen libre, entonces zan bizitetan ero, da, Baina Santurtzira beraitzikoan zinen, ez? Santurtzira beraitzikoan zinen, bere txigez, ez? beste gehalko joazo menina. Leandro. Bai, etxetik zelan despedidu ginen zen, bueno, danak ez, baina urteteko, hain du eben, da ba, etxien desidu ginen, erdizi bai, etxik datu eta beste ziren.